なので。 Gizakion historia planeta izoztu batean hasten da. Glaziazioen garaia da. Hotza mundu guztira zabaldua zegoen elurra eta izotza non nahi zeuden. Munduan izan ziren lehen gizakien eredu energetikoa oso zen xumea. Oinarrizko beharrak hasetzeko elikadura, jantzia, babesa eta argia gizakiak erabil zezakeen energia iturri bakarra ustiatu zuen, bere giarren indarra. Garai hartako gizakiek elikatzeko behar zuten energia biokimikoa landareetatik eta animalietatik lortzen zuten. Landareak bilduz eta animaliak eizatuz. Eta argia eta berotasuna, eguzkiaren energiaz zuzen-zuzen baliatuz. Geroago, suaren beroaz baliatuko ziren bizitokia berotzeko eta janariak prestatzeko, eta baita pizti arriskutsuak usatzeko ere. Baina, ziur aski, lehen aurkikuntza teknologikoa suaren azpiko buztina haren beroaren eraginez gogortu egiten zela eta iragazkaitz bilakatzen ohartzea izango zen. Hortik abiaturik ez da zaila pentsatzea, berandu baino lehen hasiko zirela buztina lantzen, ontziak egiteko, isurkiak gordetze aldera. Ura izan zen, gizaki primitiboak erabili zuen beste oinarrizko baliabide energetikoa. Batez ere, zamak zein pertsonak ubideetan behera garraiatzeko. Orduko gizartearen antolakuntza oso zen xumea. Tribuak partaide gutxiko taldez osaturik zeuden eta euren arteko harremana aideen artekoa zen. Ez zuten lan bereizketarik egiten. Animaliak eta landareak denenak ziren eta edonork arzitzakeen. Giarren indarra zenez eskura zeukaten motor energetiko bakarra ezin ez zuten energia ez bildu, ez gorde. Animalien zein landareen ugalketa naturalaren mende bizi ziren. Edo zein aldaketa kondazezakeen, bai biltzaileen eta fruituen, bai eiztarien eta animalien artean lortutako oreka. Goi paleolituan izan zen biztanleriaren askuntzak, baldintza demografikoak aldatu egin zituen. Aldi berean, eguraldiak berotze aldera jo zuen eta glaziazio garaia amaitu egin zen. Horrek guztiak ordura arteko bizimodua hankaz gora jarri zuen eta inguruneari egokitzeko modu berriak bilatzea ezinbesteko bilakatu zen. Orain arte esandakoa labur bildu beharko banu, zera esango nuke. Paleolitoko gizakiaren energia biltzeko eta gordetzeko gaitasun eza nabaria zen. Glaziazioen garaia bukatu eta gero, gizakiaren naturarekiko jarrera erabat aldatu zen. Natura erabiltzea hartu zuten helburutzat, eta horretarako begibistan zeuzkaten baliabide energetikoak, ura, landareak, animaliak eta aizea kontrolatzera eta lanean jartzera bideratu zituen indar guztiak. Prozesu geldiezina hasi zuen gizakiak, kontsumitutako energia unitateko errendimendua haunditzea eta giarren indarraren erabilera ahaltzen neurrian gutxitzea bilatzen zuen prozesua alegia.